Bang kolektiboaren eskutik, naiz irratian, eskuartean. Gabon, ongi etorriak, kaixo Garazi. Kaixo Amalia, zer moduz? Oso ondo, hain ondo ez. Erdi gaixo, udazkeneko, gora berak, muki festa, baina pozik. Berriro ere hemen, naiz irratian, gaueko 9 dira, igandea, eta gu hementxe YouTubeen gogoratu nahi dezutenean hor gaudela. Gaurkoan, zertara gatoz Garazi? Asmakizun bat ikusentzulentzat abendu hasiera da. Gure programaren gaia gogoratu literatura dela. Eta Euskal Herrian bizizera. Eta gu ere, orduan. Zein da gure gaurko gaia? Durangoko azoka. Nola ez? Argi eta garbi. Bai. Espero denek evidentea asmatuko zan, zenutena. bai, mesedez, tokatze zan, gaurko saioa zer jorratu edo etzan zaia, asmatzea, guretzat ere, esan genuen, bueno, jazta abenduak 4, Durangoko azoka. Nik uste izan Ez da dela atalik errexenetakoa edo diseinatzen edo kalendarioan gaia errexen atera dena. Bai, eta holakoak ere eskertzen dira, eta batez ere abendua batzutan gogorra da, urteko azken hilabetea, eta gauzek gehiago pixatzen dute. Bai, da aldapa, kriston aldapa bat, Kristona. gora doana, gora eta bukaerarik ez daukana, eta gero gainera bukaeran oraindik ez, baina aurrerago ikusiko egunez beti da kaida libre, urtarrilean. Bai. Orduan, zeingo egu, oraingoz, gozatu. Bai, eta gaurko atal errexakako txartean, disfrutatuko dugu. Bai, zertara gatoz, hypea sortzera, irakurzaletasuna, zure motivazioa piztera. Eta euskal postureoa sustatzera. Bai, zeren hau da, zita oso importante bat. Bai. Euskal familietan, familia gazteetan, euskal gauean, ze gaua ere badago. Badago, azokan, antzokia dute. Bai. Kulturaren garaia da. Bai. Esan genuen udan intelektual girl summerari ginela izaten, eta orain da, azken momentu erakusteko jarraitzen degula intelektual udazkeneko Hori da. zure konfiantzazko tipak. Eta neska da gero da dago jendea hor, ze postureo dago Durangon. Gora postureo kulturala mesedez. Osea, beste Noski postureo baietz. klase guztiak iten ditugu, oain gontan gainera da kultura eta euskal kultura postureo horren protagonista, goazen postureo hori ere bestera eta sustatzera, eta guk ere postureo hortan parte hartuko dugu, noski baietz. Bai, aukeratu zure look onenak. Tote bag bat eraman. Bai, edo bi. Bai, Hartu kartera ere bai, bai, dirua, cash. eta goazen disfrutatzera showaz. Hori da. Ez? Gu showaren parte izan da ere, noski. Bai. Noski baietz. Zeingo dugu lehenengo beti bezala, pixkate albiste batzuk, komentatu, gero plan batzuk, eta gaurkoan azkenengoz, ingo duguna da, Durangoko azoka. Gida bat prestatu dugu zuentzako, zer ikusi, nor ikusi, zer irakurri, zer erosi. Bai, eta gero noski, guk ere gure wishlista erakutsiko dizuegu. Hau da, guk zer erosiko dugun eta zerren bila jungo geran Durangora. Hori da. Bueno, Garazi, hasteko albistetan murgilduko gera eta komentatu behar dugu ni xokiatuta naukan gauza bat dela, abendua dela. Bai, Amalia, iritsi da, 2022 ere bere amaierara heldu da. Oso Azken fuertea da, egunak. atzo iraila zen, edo abuztua, abuztua ez, baina iraila, urria bai, eta gaur abenduan gaude. Abendua, Durangoko What the azoka fuck? hor, Santo Tomasak hor, Olentzero ere laster hemen, Bai. batean, De repente iritsi da dena. gaude, negua da iaia, nabaritzen da, hotza azkenean iritsi da. Bai, eta esaten genuen, hotza iritsi behar da, baino joain perezita pixkat. Tori. Tori, boom. Katarroak iritsi zaizkigu. Bai. Ni nahiko osasuntxua iniz mantetzen, Oin hau esangoet eta bihar gaixo, seguro. Baina...
Baina horri ondo hainez, nire defentsak ondo dijoaz, oengoz. Eta denborak aurrera egiten duen honetan datoz ebaluazio mota desberdinak, ez? Bai, Baita ebaluazio ere. anitzak. Ebaluazio Bai. anitzak eta ebaluazioak garrantzitsuak dira oso, arlo guztietan, ze hor azkenan egiten dugu pixka batez hausnarketa, balantza eta batez ere aztertzen dugu zer egin dugu gaizki. Igual tokatuko zaizu lanean egitea urteko balantzea zoritxarrekoa zu, hala bada, ze da, bola bat, desegita oso zaila dena, agian irakaslea edo ikaslea zera eta ebaluaketak dituzu, hori ere zoritxarrekoa zu. Gogorra bai ikasleentzat, baina baita irakasleentzat ere. Eta agian ere hariko zea ikusten Goodreadseko urteko ariketa bukatzera doala eta nahiko geizki jarraitzen dezula. Guri gertatu zaigu, ez da zer gertatzen, nik uste dut ezoikoak jarriko ditugula eta ez bali magera iristen abenduak 31an gure helburutara, uste dut urtarrilak ere balioko dula helburuak Eta hortan ere sakonduko dugu urtea bukatzean, ez? Eta atzera begiratzean, baina ni enago guztiz dezepzionatuta, ze garrantzitsuena da irakurtzen ari gerala. Bai. Eta jarraitzen ari gera. Eta gu hemen gaude, jarraitzen dugu hemen egoten, gure ikusentzule jarraitzen dute gurekin, eta denak aurreragoa hau da gerra bat, eta jarraitzen dugu, burrukan. Bai, eta, ematen dunez, naiz eta agian gerra ez dugun irabaziko, parte hartu dugu, ezta? Bai. Eta sortu dugu hor taldea, pina bat, orduan, horrekin geratuko gea. Bai. Galtzaileok gero egingo dituko baita gure saiakera berriak. Bai, hori komentatuko dugu, nola bukatzen dugu nik uste. Hori da, oindikan, ea galdu dugun modu egun batzuk falta dira, humillantean edo salbatu dugun bai, gutxi gora. Gero gaina, esan behar dago gere, oporrak etorriko dira, eta derrepente igual oporretan plot twist bat gertaliteke, eta batean gure helburuak lortu, nork daki, Bai, zemen kontuz. batzuk oporra asko dituzte, eta denbora asko, ez? Beharrezkoak diren oporrak ditugu batzuk, bai. Bai. Eta beste gauza bat ere gertatu zaigu aste honetan, nik enekien gauzain importantea zenik, mugimendu sozial bat da iaia, Bai. baina Spotifyek atera ditu urteko wrap-up, Hori da. Hau da, labur estadistika, gure musika zure ohituren. publikoki jartzen ditu, ez, antolatuta. Hori da. Hau da, horrela, zure datuak saldu egiten ditu seguramente, guk kukiak onartzerakoan onartu dugu gure gusto musikala mundu guztiak ezagutzea, onartu dugu, Bai. punto. Baina modu politean, zegia Bai. esan, polita balitzen da, jartzizkizute marrazki batzuk, gero jartzizu izaera. Eta itxoin pixkat, eta gaina bain gontan ikusi ditut TikToken, nola esan dezu dara hau, Spotifyekoa? Rap. Hori. Rap. Hori agertzen denean planetak. Bai. Zuk ez ikusi? Ez, nire ez dut ikusi, baina bildurra Nola ematen ez? dit. Ez dut ikusi nerea. Venga, Zuk zure ikusi dezu? let's go live eta ikusi Let's go zurea. live, nik erabakiko let's go live, abertzea agertzen da hemen. Ikusi zurea. Nola da hori? Spotify. Sartu Spotifyen. Bai, hemen entzuleak mesez jakin dezatela mugikorra hartu dutela, ikusentzulek ikusten dezute, baino bestek ez. Bai, Eta orduan, hemen mugikorra hartuko eta nori ematen diot hemen. Hala, ia da, jo, erresa zan ba. Dagor sartzen zea eta begien parean Bai, dago hor jartzen du, hemen, pum, bale, orduan hemen emango diot. Nik esan behar dut Spotify Premium dela Orain ze. inbertsio guztizona. Hanik hori Spotify Rap. ez dakat. Venga, garazi. Orain zein behar dut. Bera bakarri doa. Enough about 2022. Welcome to your Wrapped. Bueno, kargatzen ari da. Ba, eta bain ze. Baina nire lotxak hemen agertuko dia, ez dut uste, Ikusiko ez? dira zure gauza guztiak. Bale, reggaetoia gustatzen zait, bale? Venga, 22 genres. Ezin dugu 22 jarri, genero musikal. Hemen dakagu horratzean, gure... Lehenengoa, lehenengoa. Geizki, Spanish pop. Barkatu, bale? Osea, azken aldian, gero trap latino, petazeta, seguraski. Baina atzera junda itxoin, hau zer dijo, estoritan bezala oso azkar. Bai, indezakezu gero gelditu, behatza. Bale, behatza gainean jarriko eta Ez, geldituko. claro, ateratzen dizkizu datu pila bat. Datu gehiegi. Honekin geratuko gera bakarrik. Begira hemen. Ez. Begira, Spanish pop, trap latino bi, gero euskal rock, latin pop, eta Bai. urbano espainol. Hau da, gehien entzundako, garazik gehien entzun dituen generoak. Ene dos originala, gero nik dut parrantetan Baina abestu. horregatik. Eta orduan, berroin zein Eta orain bardet. jartzen dizu, gero jartzen du, ze humoretako musika entzuten dezun egunak aurrera inenean.
goizean. Eta jartzen du, irakurri ez, entzun detela, Espainiar estatuko 72ak baino musika gehiago. Bai, Wow, hori da asko, bai, ez? Imaginatzen dut. ezakit. Nik musika deixen entzuten dut, Nik goizetan duda eta... daukat, eduki guzti hau sortu dagon, pertsona bat erabiltzaile oro sentiarazteko berezia dela. Begira, nire top song, eske hau da maravilloso. La estanquera de Saigón, los chicos del maíz. Enintzan gogoratzen abesti horrekin. A ber, The Vibes oso 2014. fan, naiz, bai, eta ni garaia hor estankatu nintzen eta jarraitzen dut. Osea, naiz oso fan, los chicos del maíz. Begira, Nik ze eduki ondo. dut momentu bat, de Chica del Maíz. Txika, bai. Bai, nahiko fuertea. A ber, hemen igual, hitz egin zuk zen, hau hemen, ez, baino jarraitzen ari gera. zoragarria da, hau. A ber. Animatzen zaitugu Begira, eta gero zuena ere ikusi. ikustera, Your top songs. La estanquera de Saigón, Itzulera, Bueno, alucinatzen ari naiz. Barrionalistas, los chicos del maíz berriro, zeinen ederra izango den zetak, Berriro, zetak eta- peio reparaz patrozinatu gure saioa. eta volver los chicos del maíz. Osea, nago beti, chicos del maíz, zetak. Chicos del maíz, zetak. Es que los chicos heredia, majísimos. Oso Bueno, fan. Venga, aurrera. Aurrera, eta orain ze. Nahi etena jakinda iristea, ze agertzen zaizu momentu batean, artista eta besti entzunenak. Bost eta bost. Bosna. A ber, eta hori nun jartzen du, a ber, hau. Ba, momentu ematen eske, klaro, Pixka meno de luzea mila da, datu. Nik esango dizut, begira, Zurea zein nerea da? dira. Eta ez dakit, ez dut konpartitu ze gero, gauza bat da, zuk ordaintzen duzu premium zerbitzu bat, eta bon, ematen dizut hau, eta gero gainera sortzen dizu playlista urteko Claro. abesti entzunena, eta gorde dezakezu eta entzun hori. Ez que nik ez dakat premium. Bueno, nik bai. Nik ez dakat. Hori, supongo, edukiko ez aukera igual. Bueno, ez Ez dakit. dakit. Bueno, berriro hemen, Baina kontua da- Your top artist, osea, nire artista top, los chicos del maíz, sorpresa. A ver, Kontua da, bai. ez Spotifyek sortu eta bidaltzen dituna, nik flipatu eten aurten da fenomeno sozial bat dela, zenbat, osea, jendeak hau konpartitzen duela, konpartitu behar dela. Osea, gauza bat da, sortzea, baino benetan sortzen alda ez badezu erakusten. A Esan nahi ber, dut, hau da, nik lehen gurtan egin un baino ez nuen erakutsi, baina egia da, orain adibidez publikoaren izela egiten, nire artista topak direla, eske naiz super ni. Osea, nago oso pozik Spotifyrekin, oso ondo ezagutzen hau. Osea, begira, lehengoa los chicos del maíz, bigarrenak zetak, hirugarrena Gatibu, laugarrena Entol Sarmiento, eta bosgarrena El canto del loco. A ber, bueno, zer omena da. gaixua. Nire bura ikuste zenelakoa dan, ez? Eske, orain gauza asko ulertzen dira. Dituzun buruan, bai. Bai. Eta bestiak, Eta bestiera ere badago? Bueno, Amalia, osea, hau noiz deskubritu zenun? nik aterazan momentuan Bai, eta... ikusi nuen. Ja, sare sozialetan mundu guztiari da honen inguruan hizketan. Bai. Eta ez dakit zergatik, bueno, niri zait ez dut aurkitzen. Baina nik neukan, bira, nire top artists Bad Bunny, Bad Noski Bunny. baietz. enago hainpozik, baina hau da diskoak atera dituztelako. Hori ere egia Gero, da. bi bizarrap, enago ados, ze hemen gero kontua da. Nik dauzkat obsesio momentuak. Eta ze gertatzen da, nik asko erabiltzen dutela adibidez korrika egiteko, Spotifyko playlista automatikoki sortzen eta aldatzen dena abesti entzunena. Eta ordun elikatzen dut algoritmo hori, eta ez da, igual ez dira gehien gustatu zaizkidan abestiak edo artistak. Baina, A ber, baina, Maria. playlist horien bitartez dira agertzen zaizkitenak entzunen bezala. Baina gero batzutan Osea, ere enago ustez ere ados. gertatzen da igual, zuk ez identifikatu abesti bat edo talde bat, zure talde gustoko bezala edo gustokoena bezala, baina azkenean askotan gero juten gera, eroso sentitzean musikaren gana, adibidez, osea, Gatibuni naiz, Gatibun fana, hain dala 10 urtetatik, orduan. Bueno, orduan, baina bira zer random. Hirugarrena da Rosalia, Oso ondo. eta ni naiz Rosaliaren hain fana. Laugarrena da Little Sims, Ez dakit nordan hori. tipa bat puta ama bat. Eta bosgarrena da Fletcher, beste puta ama bat. Baina, bueno, eske nuk esango bat ere. Gero Top Songs Backseat dela Little Sims horrena. Bi, Quevedo Bizarrap, A laguntza bidali, lobotomizatu naute. Bai, baina normala da, osea, mundu hontan bizi zera zu ere, eta Gero. date hori... Baina oso fuerte da, gero, hirugarrena Becky's So Hot, hau da, komentatu nuen hau beste saio batean, hau da besti bat Fletcherrek
lehen esandako artista horrek hori da, egin zuen bere ex baten neskalagunaren inguruko abesti bat. Beki da bere neskalaguna izandakoaren gaur egungo neskalaguna. Bueno, kotilleo bat. Laugarren abesti entzunena da Conosciuti, eskezak nola esan, italiano bat, abesti italiano bat, ez dakit zergatik entzundetena pila bat, eta 5 Mac Miller Love Lost. Hori ados. A ber, argi dago, zure zerrenda ikusita, zure burua dela, askoz ere, Indie pop. interesgarriagoa nirea, baino, indie. niniz basika bat. Nire baina genero ez importa. guztiak ziren indie. Niniz basika bat, ni ondo. Urtea ere ez dugu euki. Gehiegi inobatzeko, ze ja realitatearekin nahiko. Eta gero adibidez dago beste bat, sortzen dizu zea bat, zerrenda bat, your missed hits, en plan galdutakoak. En plan izorrai, hau En dezu plan, entzun. Hau trendina zen, oso entzuna zen, baina zuk ez dezu entzun. Bale, eta adibidez, zerrenda hori izango da erreala. Esan nahi dut, nik ez dakite zer Eta mundu nor da honen jende hau inguruan. ez dut ulertzen, klaro. Ez dut inor ezagutzen. Baina seguro, jendeak ordaintzen dula Spotifyen lehenago ateratzeko bera bestia, ez dakit nola esan. Olako ere egongo dia, hombre. Ez dakit. Nik ez dut industria hainbeste ezagutzen eta lehenengo urtea da benetan inoiz ez dut ikusi Nikolako nere, zer? Nik lehen urtean bai, baina nik enun publikatu. Nik ez dut publikatu. Eta orain publikatu eta jendak pentsatuko du. Nor da emakume hau olako musika Keba? entzuten duna, baina Keba? bai, nik hori entzuten dut. Eta joan nintzen elkantoroko kontzertora barkatu. Aurten ari za bizitzen momentu nostalgiko ugari. Oso, bai, izango da, ja hurbiltzen ari garaia, ez, Bai. bizitzeko fase batera, zeinetan atzera begiratzea polita dan. Ni aurrekoan hola momentu existentzial bat bizitzen egon nintzen, existentziala edo pixkat dramatikoa. Eta egon nintzen entzuten Avril Lavigne. Oi, Bideoklip hori ari dena gurutzatzen errepide bat. bai, horrek gainera da azalaren argazkia, izan daiteke ez da, bai. Mitika bat, bueno, Bai, ba hori no, entzuten eta, eskepila gustatu, disfrutatu nuen. kontatu Noski nizun. baietz. Nik ere erosi dutela aurren urterako sarrerak, Bai. Blink 182 ikustera juteko. Osa, hori izan da Remember total, eta aparte ikusi detela Simple Plan eta Sum 41. Horregatik Osa, esaten izan dut. da Remember urtea. Ni jungo nintzake oso pozik Paramoren kontzertu batera. Paramore. Ai, Hayley Williams. bai. Baita ere. Bueno, Orduan. egingo dugu aurrera. Aurrera egin agian, beharko dugu. ez? Albisteak hoiek izan dira. Bai, ez dugu hola... Ez dugu gehiago sakondu nahi, jazta. Ez, Bestela, jazta. naiz Gaurkoan- irratia entzun, aurra albistegia dakazute, eta hor informazio gehiago, eta informazio serioa. Hemen ja, lasaiago Kazetari ibilira. asko ari dira lanean zuentzako edukiak sortzen. Bai, beraz, irratia entzun, eta informatuko zeate. Bueno, planak, garazi, planak, zergatik aurreratu dugu hau? Hau da, pixkat kontestu emateko, ez? Ari gera egiten aldegun guztia zu animatzeko Durangora jutea, egun batean edo egun batean baino gehiagotan. Baino jakin behar dezu Durangon azokaz gain, herri bat dagoela, Hori da. ez? Ze Durango toki bat da existitzen dena landako gunea zaratago. Eta dago urte osoan hor. Ez? Eta dauka eliza bat oso polita, Eta baita daka museo bat. bai. Biak oso gomendagarriak. Orduan, ara juten baldin mazeate, aprobetxatu, ezagutu, ez da Bai. ingurua, eta... Elizak dauka zuri artea eta historia gustatzen zaizula, ataria, kanpoko ataria da dena egurrezkoa. Eta da super zabala, eta lehen egiten zuten merkatua elizatari horren barruan. Bai, esan, niz sekula, joango naiz nire. Ba ondo dago. Eta ber, Turismo dena- pixkate egingo dena dugu. oso eskura dago. Bai. Beste daturen bat manejatu behar dezutena Durangon plan bat egiterakoan, Durangoko elizara juteko eta museoa bisitatzeko, mesedez garraio publikoa erabili Durangora juterakoan. Badakit lata badala askotan, eta... Baina ez da lata, geizki ohituta zaudete asko. Eta kotxean batzutan ez, dena dela zoragarria. Baina Durangora jutea ez da zoragarria, ze jungo zera Durangora, eta ezingo duzu kotxea inun sartu. Zezoaztu eta da Euskal Herri osoa, eta utzi beharko zu kotxean nun eta jurretan. Orduan, olako disgustorik ezartzeko, garraio publikoa, egia da, guk ezagutzen dugula Gipuzkoako garraio publikoa eta batez ere Donostiko garraio publikoa, eta hor aurreratu dezakegu, hartu dezakezuela Euskotren,
bai da pixka bat, bidaia luzea, baina interesgarria seguro. Baina ez da luzea, ni jo nintzen lagunekin, nola egin zuten Durangon, Bai, feminista edo... Bai, kongresu feminista, bai. Bueno, ez dakit izenbura, nola, zeukan duela pare bat urte, eta junginan lagun batzuk trenez, eta nik usten asko zokerrago izango zala. Karo, nire lagun batzuk egin zuten bere garaian berdin, baino bueltan. Eta buelta gogorragoa. Ordu txikitan eta bakizu. Bai, bueno, igual zorabiatuta tabla. Agian, orduan, klaro, segun noiz hartzezun Euskotren, izango da erosoagoa edo agian traumatikoagoa, baina Euskotrenek utziko zaitu Durango bertan, eta bestela hartzen dugu pesa, ez pesa da, Bilbora eramaten gaituen autobusa, alsak ere ustez baduela, orduan hartzen dugu autobus bat, eta joten gera Bilbora eta gero Bilbon hartuko dugu metroa. Eta gaina, oain dakagura garraio publikoa, merke, azkena junitzen Bilbora 2,73 € truke. Oso ondo, hori da mugianik erabiltzetelako desente, baina da oso fuerte, baina oso ondo, aprobetxatu beharko deu. Ola izan beharko luke. Orduan, jakin, Donostitik behintzat aukera horiek dituzutela. Gazteiztik, ideik ez, baina interneten Google. Edo zertarako erabiltzen dugu Google, ontako erabiliko dugu, eta Gipuzkoako beste herrietatikan ere, informazioa bilatu, seguro alternatiba bat badakazuela, baino, kotxeakin gero arazoak egongo dira, eta agian eguna ez da hain zoragarria izango, zeia malaletxeakin jungo geha azokara. Eta gainera, ze beharrez, jungo zea eguna pasatzera lasai, disfrutatzera, jun irakurtzen bidean, bueltatu irakurtzen. Bai, oso Durango vibe gainera. Bai, ja mudean sartu, podcast bat entzun, Hori da. Gure podcasta entzun. Adibidez. Bidali zure lagunei gure podcasta. Eta horrela iritsiko zate tita baten. Bai, Amalia, nola? Aklimatazazio, bueno, jarriko zaitugu mudean. Eta bidai izango da atxegina. Orduan, planak hor txutzi ditzakegu, ez da, Amalia? Bai, hori eta gero, bazkaldu Durangon. Bai. Jan zerbait, poziki bili. Ondo, pasa, eta gero ja, balimadakazue aukera, eta parranda ona bota. Ze hor dago parranda zoragarria baita, ere. Baina gu egia esan gatoz gehiago sobriedadetik hitz egitera. Hori da. Eta gu gatoz liburuez eta agenda kulturalaz hitz egitera. Orduan, behin... Zer egingo dugu lehenengo garazia hasiko gara, aukeratu dugu importantea dena azokan. Bai. Zerrekin eta gure kriterioarekin beti bezala. Eta punto. Eta orduan, egingo ditugu gure... Honi deitu diogu Durangoko azoka Garazik eta Amaliak kuratuta edo komisariatuta. Hoi da. Orduan. Lehenik eta behin, aukera garrantzitsua, erabaki garrantzitsua. Egun bat edo gehiago, Amalia. Bai, bueno, ni ezakit, nik bizitza bat daukat lana eta izaten dut orduan, gehienez egun bakarrean juten naiz, badago jendea aniten duna lo. Edo bizkaitarra dena. Eta aldena jun behin baino gehiagotan, ezakit ostaturen batean tokirik galdituko den libre, nahi bazute bertan lo egin, baina bueno, egun batekin nahikoa da. Eta niretzako da, egun pasa egiteko plan ona. Bai, nire ados horrekin. Orduan zengo dugu, atera dugu egitarau osoa, irakurri dugu guztia. Luzea da oso. Eta egingo dugu, nabarmenduko ditugu, interesatzen zaizkigun jarduera, ekintza eta abarrak, esan bezala, nahi deguna, eta punto. Bai, azokari hasiera emango zaio abenduaren 7an, eta bueno, abenduaren 7 hortan, egitarauean, bueno, 7tik 11 asteazkenetik igandera. Horrek esan nahi du ere, aprobetxatu zekezula, zubia, jaieguna. Hori da. Eta lehenengo gunean hori esan bezala, bueno, ditugu jarduera, bueno, pila eta aukera desberdinak. Guk hemen... Bai, pila bat. Bai, goizean, goizeko 10:00-atikan, ez dakiz orduk arte, ustez, Nik esako nuke, mira, 10:00 arte, osea, que, etzea aspertuko... Dituzu gauza pila bat, behira, hemen albiste batean jartzen dute. 258 estan izango dira, 930 nobedade aurkeztuko dituzte, 689 izango dira liburuak, 151 musika produktuak, 46 aldizkariak eta bestelakoak,
Eta bestelakoak 54. Bueno, iruditzen zait hau barbaridade ba, bat. bai. Ez? Osea, Bada. ondo zaudete Gerediaga elkarteko langileak. 250 kultur ekitaldi. Eta, gauza gehiago, hemen ari naiz Bai. irakurtzen eta dira gauza asko. Bueno, orduan. Hasiko gera, egunka, zazpian, asteazkena. Esan bezala gauza pilo bat, eta guk ze markatuko dugu? Bueno, ba... Irekiko da landako gunean, gune nagusia, 10:00 Bai, igual ez du merezi, ordu hortan jutea. Eta guk Ikaslegoa azpimarratu dugun gauza bat da, nola ez, gure patrozinatzaile irakasle jaten ematen digun esku, jaten eman Ez. enuk esango, baino inspiratzen gaituen Hori bai. iturri, bideo laborategiak Euskal Edukien plataformen berri emango duela, zer suposatzen den ikuste, azeduko dutela, gu adibidez horkoa gehala. Bideo, haupa, bideo, gora Eskerrik asko, bideo, mila esker, Eta hau, aurkezpena egingo dute kabian. Kabia da gunea, dedikatzen zaiona teknologiari edo... formatu berri, ez da? Bai hori da. Eta horri biliko dira baizketan. Orduan, hori apuntatu abenduaren 7an, Pasa zaitezkete, nahi badezue. Nik gero apuntatu dut, 5:30 Kei Tempesten antzinako berriak liburuaren aurkezpena. Hau da, itzulpen bat egin duena Itziar Diez de Ultzurrunek, Igel Argitaletxeak argitaratu duena, eta Kei Tempest da abeslari bat. Baina idazten du baita ere, da pixkat abeslari eta nik esango nuke pixkat kantautor generoan sar daitekena, orduan nik uste dut hortik ez olerki egin zara saltoa. Eta ez dut inoiz irakurri bere zer eta asko interesatzen zait. Badakizu, Amalia. Eta nik hori nire buruan apuntatu dut. Osake wish listaren parte ere bada. Bai, izango da, gero... Gero zehaztuko dugu gehiago, baino hortxe egongo da, ez da. Lehenengo egun honetan pentsatu duzu horrela... Egia esan, lehenengo egunean nik ere ikusi ditut badaudela firmak, baita ere. Bai, claro. Eta hor, artista desberdinak egongo direla. Eta, agian ere, hurbilduko naiz. Nago lauretan nahi badezue liburu baten aurkezpena deitzen dena puta zikina. Bai, hori ikusi dut ere. Bai, ezakit, Smith and Mac. Nik uste eta esango nukera itzulpen badela. Eta da, katakrak, beraz, promete. Bai. Ezta? Bai, katakrak argitaletxek egia san Beti katalogo oso ondo. interesgarria dakar urtero. Gero, abenduaren 8an, urrengo egunean, Ostirala. nik apuntatu eta adibidez badago Ines Osinagaren diskoaren aurkezpena, orain toki askotan agertzen dena, baina niri asko interesatzen zait Katixa Agirrek aurkeztuko duela Berri Zentauro, eta Katixa Agirreren iritzegintza asko gustatzen zait. Bai, Katixa Agirre nire ustez da idazle oso ona, gainera hausnarketa zoragarriak egiten dituela iruditzen zait, eta gainera irakurlea beti, hausnarketa horren parte egiten du, ezta? Eta animatzen zaitu, gai desberdinen inguruan zuk ere, pentsatzera. Eta egia esan nire wishlist hortan ere Berri Zentauro badakat, ze Katixa Agirreren lanen bat irakurri dut, eta egia esan autorea gustatzen zait. Eta orduan nik ere, bere aurkezpenera, ez dakit jungo naizen, baina bestela seguro streaming bitartez edo ikusteko aukera izango detera. Baina interesatzen zait asko. Bai, gu hemen Katixa zaleak gera. Bai. Ze gehiago apuntatu dut Arkaitzkanok aurkeztuko du azken, nik uste hau poesia liburua dela, Pozaren erdia. Ikusi dut aste honetan edo aurkeztu duela ere bai, eta nire egia esan Arkaitzkano da gustatzen zaidan, irakurtza gustatzen zaidan gizon gutxietako bat. Orduan berriro ere poesiara hurbilduko zera, Amalia? Eske azken aldian hitz egin genunaren ondoren nik lehen asko irakurtzen nuen poesia eta irakurtzen nuen asko poesia eta neukan esentzazioa neukala gaitasunik irakurtzekoa eleberri bat edo saiakera bat edo beste narrazio mota bat eta orduan hasi nintzen guztiz kontrakoa egiten eta orain ez dut poesiarik irakurtzen orduan bai daukat zakit
gustatuko litzaidake berriro konektatzea horrekin. Bueno. Esan. Eta Arkaitz Kanoren poesia irakurria daukat lehenagotik ere eta gustatzen zait. Ze esango dizut? Bueno, eta hurrengo egunean, hau da, larun batean zer dugu, abenduak 9. Bueno, honetan nik nabarmendu behar dut, itxaroten daramadan momentu bat iaztik urtebete, zain eta gero, egon eta gero, Archipelagoa podcastaren bigarren denboraldia aurkeztuko da. Ni oso fana naiz. Eta... Bai, egon da zitzegin diazu, egia esan nik ez entzun. Ez entzun? Badakit, pendiente. Bai, igual gabonetako opor luze horietan, ez da malea? Bai. Denbora hartu dezaket. Bai, entzun dezakezu behin eta 2 eta 3 aldiz. Bai. Oso ona da fikziozko podcast bat. Hau da serie bat ikustea bezala, baino entzunez bakarrik. Eta da Euskal Herrian kokatutako istorio bat, postapokaliptikoa, bueno, berez, 2023 urtean kokatua dago, uste dut, baino egon dira Euskal Herrian ezakit bat tsunami batzuk, eta bueno, mundu berri horretan kokatua dago. Eta oso ona. Bueno, entzungo dut orduan. Bai, niri, pila bat gustatu zitzaidan. De hecho, nire aitari jarri nion berriro, eta ari naiz berarekin entzuten, ze berak ez ezagutzen, eta ez dakit lagunei ere bidali nien jende guztiari, ze uste... Astuntxo jarri ze horrekin zu. Eske oso ona da. Eta niri fikzio, deskubrituet fikziozko podcastak asko interesatzen zaizkidala. Eta ez dut besterik ezagutzen. Orduan, hori, zengoet. Bai. Eta gainera, euskerazkoak ere seriak eta ez daude hainbeste, edo ez dakit bestela ere ez daukate, ondarrauak daukat super pendiente, adibidez, hori nik uste gustatuko zaidala ere, baina ez dut ikusi horren arte. Bueno, aurrera goaz, zerekin beste argitalpen importante batekin. Oi, esaten unik, zei dauk, noske baietz. EASek Ganbila bildumaren baitan aurkeztuko ditu, argitaratu dituen azken 2 lanak. Bai. Eta horietako bat da album. Bai, mesedez, hartu agenda, apuntatu album. Erosi behar da. Ya está. Eta punto, eta ez galdetu zergatik. Erosi behar da. Eta galdetu nahi badezu zertaz ari geran izketan ez zulako ulertzen. Hori bai. Bilduma hau zer da? Da, antzerki ezaki nola ditzen da, antzerki testu. Antzeslanak argitaratzen dituen argitaletxe bat. Hori da. Baina testua bakarrik. Eta album zer da, askotan aipatu dugun bezala, antzeslan bat oso ona. Bai, mesedez, gainera, adi, jarraitu ezazue Formol konpainia da, ezta, Instagramen. Jarraitu beraien Instagrama, ze benetan nik antzerkia ez dut ikusi, ze erosin nuntik eta, baino izan zan momentu batean COVID-arekin oraindikan bildurra genekala, eta nire ingurukoek COVID harrapatu zuten, orduan ni bazparen itzan jun. Eta orduan, sarrera hortxe geratu zen. Baina biraren azken datak argitaratzen haidia esaten nun egongo dian, eta azken showa laizter izango dute, azken emanaldia, orduan. Nire hori indikan ez diate esan, ze lehengoan intza topatu nun basarten. Eta esan nio, benga intza, esaidazu azkena noiz izango eta sorpresa indikan. Baina adi nago, ze sare sozialetan argitaratuko dute, eta esan diate benetan antzezlanak merezi dula, pixka bat gure gaur egungo gazte milenialon, ez da, egunerokotasuna aztertzen dela antzezlanean, eta, izugarria da lana. Egin duten lana, egin duten proiektua, eta beraz, aukera balima dakazute, adi jarraitu beraien sare sozialak, eta ikusi ber, emanaldi baten rajun zaitezketen edo ez, eta bestela erosizazue beraien album lana Durangoko azokan, noski baietz. Bai, ari nintzen begiratzen beraien sareetan abenduaren 14ean Elgoibarren izango dira, eta gero aurrerago ez dute argitaratu oraindik, baina adi jarraitu eta esango dute. Super hype sortzen azken emanaldiaren inguruan. Bai, ikusten zerbait egingo dutela. Berezia. Daukate gaur totelka, merchandising oso ona daukate. Bai, nik erosi nahi diet gainera. Antzezlana oso divertigarria da, nik parrasko inun, oso ondo pasa nuen, asko gomendatzen dut, oso onak dira denak, konpainiako denak, eta
zergatik ez zerate jungo Durangon bazaudete, ez dut ulertzen. Nik ere ez, eta album erosi, jazta. Bai, nik hori ere wishlistean Nik ere. daukat karrito de compran sartuta. Nik ere. Bueno, gero apuntatu dut Irene Solaren idazle katalanaren azken lana ere aurkeztuko dutela, dikeak izena daukana, eta hau ba interesatzen zaitze, ezakit, niri aurkezpenak asko gustatzen zaizkit. Entzutea jendea liburaren inguruan hizketan eta azaltzea pixkat horren nondik norakoak eta ustet igual dudatan bazaude edo badakizu ze erosi edo ez, gustatuko zaizun zerbait edo ez, agian juten bazera holako aurkezpenetara lagunduko dizu erabakia hartzen, ez? Eta horrela. Bueno, eta nola ez, baitere apuntatuta Nerea Ibarzabalen Bar Gloria, Susa argitaletxeak atera duen lana, eta bueno, nik hori ere pendiente. Bai, nik irakurri nahi dut atzorako nahi dut. Gauza asko nahi dituzu egin, baina liburu hau irakurri nahi dut, bai ala bai. Bai, sartu zaitola buruan, gainera nerea ezagutzen dut eta seguru dagoela oso ondo, eta nahi dut irakurri, ez da bakarrik erosi nahi dutela, irakurri nahi dut. Ze gauza desberdina dira, jente. Hemen, Durango azokan biratuko diozu aurrez aurre zure barruko monstruari, esaten dizuna behar dituzu 10 liburu, badakizuna igual gustatzen zaizulako, polita da, ez dakitzer, katakrakek eske oso edizio politak ditu, baina ez dezu behar irakurri zenun liburua, edo ez dezu irakurriko ze dituzu teoria feministako 10 liburu etxean, eta ezin dezu gehiago existentzialismoarekin, eta... Erosiko dezu. Bai, baina dena. Zentratu pixka bat ere bai, mesedez, Gero hor apalean ditugu liburu horiek, eta bai, liburu hori da 2004ko Durangoko azokakoa, eta eta nik badauzkat beste azoka batzutako pendienteak orain. Nik ere. Eta gero horrekin bizitzen jakin behar da. Bueno, ingo dugu aurrera. Hori da. Hemen jasten dira egitaragoa luzatzen. Lehenengo egunetan pixkat laburragoa da, baina jasten gara asteburuan eta sartzen eta kontu zibili. Zer da, azimarretu eta adibidez hau berria da, nik uste, aurtengoan lehenengo aldiz egongo da liburu katalanez argitaratutako euskal liburuen stand bat Polen edizionesen argitaletxearena. Eta bueno, handik pasa, egon, ikusi, entzun, ze kontatzen duten, itzulpenaren inguruan, gero apuntatu dut ere badakit dagoela mai inguru bat edo zerbait badago, gero ikusiko dugu, itzulpen gintzaren ingurukoa, eta hori da niri interesatzen zaidan gai bat, besterik gabe. Bai. Hola. Eta zer gehiago, Amalia, abenduaren 10erako zer azpimarratu duzu? Xabier Leteren lirika osoa, toma, aurkeztuko dute Lourdes Otaegik eta Alex Gurrutxagak, eta nik daukat kuriosidade bat Leterekin, ez? Da santu bat bezala. Bai, ala da. Eta aproksimazio bat, berze kontatzen duten, zera barmentzen duten, probatze aldera. Ezakit, nago pixka eta abenturera. Bai. Eta hau da guk esan bezala komisariatu dugun aukeraketa bat, baino gero zuk ikusi. Noski bai, ez gauza pilo bat utzi ditugu hor. Gu hona gatoz zuri lana erraztera. Gure gustoak kontuan hartuta. Eta tunel zabal honetan argia jartzera, fokua jartzera, gauza gutxi batzutan. Bai, ni egia da, sartu naizela lehen Durangoko azokaren web horrira, eta saiatu naizela hau interpretatzen, eta ez dakit nire neuronek gaur ez dutela gehiago funtzionatu nahi, edo ez dakit oso ondo gertatu da, baina nik enun ezer ulertzen. Hori ere izan liteke. Ikusten ditun hor datak, jarduera desberdinak, informazio pilo bat, eta nire buruak etzun ulertu nahi. Bai, batzutan zaila izan daiteke ez, ikusten dezuna nolako zerbait, eta igual nahi dezu Durangora jun, edo esaten dizute bai ondo dagoela, eta ez dakizu ez nora jun, ez gero zertara jun, nola egin behar den, hau kontuan izan, ez dezu, ia zarraro izan zen txandak eta mobidak zauden. Durangoko azokan zuzoaz, behiratzen dezu eguneko egitaragoa, eta sartzen zera nahezun aurkezpenera, nahezun tokira, normalean, ez da txartelik ez ezer behar, erreserbarik. Osak ez du, atea ireki, sartu eseri, iritzia eman, entzun,
disfrutatu, gero bazkaldu eta ongi izan. Hori da. Besteik ez zein ber. Beldurri gabe. Gero, aurrera eginez ikusi dut, ze badago Durangoko azokan, liburu eta diskoaren azoka da Durango, baina dago irudienea gunean, dagoena zineman, Durangoko zinemaretoan, ematen dituzte edo pelikulak, edo estrenatuko diren filmen zati aurrerapenak, edo dokumentalak osorik, gauza desberdina daude, eta aurten egongo da Irati, pelikula. Eta normala. Bai, Izugarrizko arrakasta izaten ari da. Bai. Jaialdi desberdinetan aurkeztu dute dagoeneko, eta danakaidia esaten pelikula zoragarria dela. Bai. Amaliak ere ikusi du. Bai, asko gustatu zitzaidan, oso gomendagarria, Goya sarietarako 5 nominazio ofizial ditu, zorionak, eta nola galdu aukera hau, otsaila aurretik ikustekoa Irati. Baina ze jarri dute pelikula? Ba, ez dakit, igual bai. Osa, pelikulak eman izan dituzte osorik. Ez dut begiratu zehazki. Bueno, bertan Baina bali izan mazadete, daiteke baietz. bazparejun, zeagian sorpresa hartuko ez Bai, eta hau begiratu, ze irudieneako emanaldietara sarrera mugatuak izaten dira, areto barruan direlako, zinema aretoan ordaindu behar dira, eta agortzen dira. Orduan, horrekin kontu zibili. Azpimarratutako beste bat, Luisa Carnesen ipuinen itzulpena da, Nele Sarriugartek egin duena Erein Argitaletxarekin, 13 ipuin du izena. Luisa Carnes ezagutzen dut, baina ez dut irakurri inoiz, eta Nik ere ez. Eta horregatik. Agian, bai. Ezagutzeko ez da. Bai. Autore A ver, que se berriak, erronka berriak. Bai. Baina, bueno, Luisa Carnes aspaldikoa da, ez? Bai, baina berria igual zutzat. Bai, osa, niretzako, bai. Guztiz, gero, hau azpimarratzen hau guk ikusi dugu. Zinemaldian ikusi genuen. Hau zen zinemaldian, eta ibilbide oso nahi izaten ari den dokumental bat da, Karpeta Urdinak. Dokumental gogorra, dokumental ona, dokumentatua. Gauzak Datu oso asko. ondo esplikatzen da, betaurrekoak eraman miopia balima dakazu, zein nik enitun betaurrekoak eraman, eta dago testu pilo bat. Bale, bai, egia da, dokumentala dala, baino irakurri behar da, eta hori egia da. Orduan, ni betaurreko gabe junitzan, eta, bueno, izan zen show bat, niretzat. Baina, hala ere, naiz eta dena ez nuen irakurri, dokumentala ulertu nun, por supuesto, dokumentala disfrutatu ez dakit da, nitza, baino merezidun dokumentala da. Bai, da torturen inguruko dokumentala, agertzen da jende asko beraien esperientzien eta bizipiren berri ematen, gero nola ez Pako Etxeberria agertzen da bere iritzia ematen eta bere datuak ateratzen ditu karpeta batetik diala 3.000, eta bueno, oso ondo dago. Zenbat datu manejatzen ditu, Ze profesionala handia, ze ikonoa. Bai. Da, sello batean jartzeko moduko aurpegia. Hala da. Bai. Agian, noiz baiten, gertatuko da. Bai, edo kromo bilduma bat, imaginatzen. Bai. Euskal Herriko ilustreak. Nik lagunekin askotan pentsatu, eta imaginatu zure kuadrilla eta zure lagun eta ezagunekin eduki alizatea kromo bilduma. Eta denen aurpegiak. Zepolita. Baita gero, ezaugarretan zagartzen dugu. Hau da first datesen bezala. Vale. First dates, vale, oza, Amalia, vale. 28. Eta gero hor zerbait definituko zaituena. Ia, baina ez. Ia, baina ez. Adibidez. Vale, izan behar da zerbait out of context. Eta gero kontuatu zea, baita ere, karo, kromokin ezin goza, baina first dateset jolasten dute musikarekin. Igual, tipo batek esten bari badu, eskeni naiz, ez dakit. Igual, imagínate, itxaso asko gustatzen zait, eta ez dakit eta jartzen dute de fondo Sirenita. Bai, edo Kentzazpi. Edo. Gure kasuan ez. Edo gure kasuan Kentzazpi. Baina ongo litzake oso ondo. Egia esan, nik nahiko nuke. Nere lagun batek kromoa dauka. Egin zioten, kromo bat. Eta, claro, hori ikusita gero, envidia. Es muy mala la endivia. Bai, baina. Bueno. Ta sana no hai. Ze gehiago dago. Adibidez, Anari Alberdik erabaki du diskoak ez ezik liburuak egitea. Eta aurkeztuko du Gari eta Goroldiozko. Ezagutzen ez deten liburu bat,
susmatzen dutena izango dela poesiakoa, poesiaren generokoa, eta segurazki tristea. Tristea nik ere ez dakite, baina tristea segurazki Negar egiteko gogoa emango dio irakurleari, izan daiteke. izan daiteke. Baina Orduan, bueno, mood horretan baldin bazaude, ez dakit, bikoteak utzi bazaitu, bikotea utzi badezu. hori da, hori ere izan barra gogorra, Bai, gertatzen dira, ez, horrelako Halakoak. gauzak. Bai. Gero, bueno, hau jarri dut delako niretzako Durangoko azokako Baina hau da betikoa, ez? Landako gunea bezain zarra eta establea den asistente bat. Dena, Jakoba Errekondo. Beste behin, beste liburu bat aurkeztuko dugu. Oraingoan, Ilargiaren egutegi 2023. Ni beti juten naiz, beraren aurkezpenetara eta hola, behin Ikasten letxuga, duzu asko edo. bai, eta banatzen ditu behin letxuga zea bat, landatzeko Bai? hazia, ez? Ja hazita zegoen letxuga, bakizu landatzeko letxuga txikiak saltzen dituzten. Bai. Olako bat. Begira. Osan beti zerbaitekin etxera. Bai. Eta ez bakarrik Edo bere ezagutzekin. liburuarekin, claro, eske tipo honek Ezagutzekin seguro, baina gero gainera ekstrak egon daitezke. Antzinako jakituriaren ateak. Eta bueno, maneri konforta sortzen diten tipo bada. Ta beran ikustea inpozika hain ziur eta hain emankor, ondo sentitzen. Bere energia ez da, zure Bai. gana iristen da. Bai, eta behar dut, pixka bat. Behar dut bere bizitasun hori niganaino iristea. Bueno, ikuste zue agenda dakatela luzea Durangon, Jarraitzen dagoen folioak pasatzen, zekarri dugu ordenagailu bat badaukagu, baina gu paperean Bai, pixka bat gabiltza. gustatzen zegu papera oraindik. Gero, abenduak 11. Igandia. Hau, azpimarratu dut, ze kuriosidadea ematen dit. Da, hau, bira, Durangokotik gertu bizi bazea, 10 ditan hasten da. Igande bat da, esun plana. Zemate dizu denbora lehenago gelditzen zea gozaltzen dezu. Nahi baezu, korrika egin eta gero gozaltzen dezu eta gero zoaz landako gunera. Zergatik, zer dago Durangoko azoka desde el punto de vista de un geógrafo japonés. Eta ya está. Isao deitzen da. Eta What the fuck? Isaok esplikatuko du Durangoko azoka ber ikuspegitik. Neri hau da, gehien interesatzen zaidana. Nahi dut jakin. Zer esango duen, ezta? Nola Bai. aztertuko duen? Bai, zer esango du, zergatik dago hor, bai, interesatzen zait, eta punto. Badakizue, Hola, apuntatu. 10 11 landako gunean, ordu erdirauten du. Eta ja, azken eguneko zure azken must oiek, Bai, Amalia. baina, dia, Bueno, mira, bat, bi, bai, hiru, guk egin dugu, lau, bueno, bost horri alde, ozeano, Azken eguneko egitera guarekin, kontuz. ozeano horren barruan hartu ditugu gure aukera txiki batzuk, Bai, gaur baina gatoz en plan minero. hori da. Zuen gana, bueno, ze gehiago dago, munduko poesia kaierak aurkeztuko dituzte, azken argitartutako azken idazle itzuliak, direnak Ana Akamatova, ezakit horrela esaten den, eta Federico García Lorca. Hau azpimarratu ez batez ere, García Lorca Bai. interesatzen zaidalako, eta berba, ze nola aukeratu duten, ze kriteriorekin zer itzulita zerrez, eta bar. Eta ea zen lan, ez da? Itzuli Bai. dituzten. Hori Bai, interesgarria izango da. Ez dakinarentzat munduko poesia kaierak da bilduma bat, niretzako oso interesgarria adibidez, nahi badezu ulertu edo egin irudi orokor bat poesiaren historiarena. Nazioarteko poesia egintza zer egon den, nortzuk egon diren, ze kontatu duten, ze da denak dira nazioarteko autoreak euskerara itzuliak, eta beraien obrako aukeraketa labur bat eginda. Osa, dira antologia laburrak, monografikoak idazlenak, eta oso interesgarria da. Oso ondo dago. Eta hola, gero, ze gehiago? Poesia gehiago, Bai, Amalia. Angel Erro, zergatik? Angel Erro ere, oso nerortzen zaitelako. Eta punto, eta bere aurkezpenetara jun izan naiz eta ondo pasatzen dut. Eta aurkeztuko du beste poema liburu bat, deitzen dena, poema liburu bat irakurtzeko jarraibideak. Mira, igual hori niri ondo etorriko zait, esan izun Ondo lenguan, egongo da. Itxura ona dauka. arazoa ditutela nik poesiarekin, igual liburu honek emango dit estrategia poesia irakurtzeko, edo ze. Nik uste ondo egongo dela. Gero hemen markatu duzu beste bat,
emakume digitalak euskal komunitate digitalean, Bai, Hamaika telebistarena, humorez bazaude arratsaldeko 4:00 oraindik, ze gero egia da, A zuk ber. ikusi dituzu gauza asko, baina pasa bertia hainbeste ordu. eta gero bazauduta gero igual poteotxo bat egin nahi duzu. Bai, edo daukazu modorra. Edo daukazu modorra, bata edo bestea, Orduan, bueno, animatuta bazaude eta indarra gelditzen bazaizu, pasa aurrera, zaitezke. aurrera. Gero apuntatu dut kontzertu bat adibidez, Merina Gris, zergatik, enaiz inoiz jun eta seguro esate dute oso da hola. A ber, jarri dezakezu sarean bere argazkia. A ber, badakizuen izenekin, naizela pixkat desastre. Hau bakizu nortzu dian. Eta Biak kareta eramaten dute batzuk. eta izena, hola, ez dakit, Bai. ezagutzen etela esango nuke. Ai, ez dakagu sarea, oain. Bueno, mira, mobilean. Mobiletik begiratuko dugu. Gaur Hainbeste gaude ordenagailu. multipantalla. Nola Esan ditzen dugu, da? jarriko ordenagailua en plan profesional. Eta A ber, bai. Merina Gris. Bai, bez, izenekin ez dut asmatzen, baino argazkiekin asmatzen dut. Bai, bueno, guai dago. Eta nik uste, ondo gongo da Bai. kontzertu horietako bat izango dela. Bai, kontzertu ontara aukera lehen magatzute jun, esan nahi dut. Baina, 6 da, ordu ona, Bai. aurrera. Gero liatu edo ez liatu zaitezke. Hombre, igandea da, astelenean Bueno. jendeak lana izango du, edo Denetatik ez. dago, Eta ze gehiago, nik uste sari berria dela eta hau lehenengo irabazlea izango dela, hau asmatzen ari naiz, hau da, hola, burura datorki dana, Xabier Lete poesia sarien lehenengo liburu argitaratua aurkeztuko dutela. Esango nuke sari berria dela, ez dakit. Total, nere harrienek idatzi du, zoonimia deitzen da, eta izango da, hotxenean, 7:00. Bueno, planina egin dizuegu, Amaliak egin dizue, nik ere Amaliak erabakitakoa Bai, ze ados jarraituko zeuden. dut. Bai. Baina Amalia da hemen aditu Durangoko fana, bera, ni naiz pixkat bere atzetik dijoana beti, eta horrela gauzak deskurritzen ditunak. Bueno. Claro, egitaragua da, hain luzea, 50 minutu juntzaizkigula. Beraz, gure wishlist hori ere, hombre, pixka bat azaltzea, Laburpen bat, ez? Gustatuko Bale, litzaiguke. Oso ondo, baina guk zer nahi dugu, zure faroak izango gera, eta guk ze erosiko Bai. dugu, zer irakurriko gauza da, dugu. Amalia, ez dakagula denbora, sakontzeko pixkat gehiegi gure aukeraketa zergatik. Izenburuak, ez. Orduan, gero zuek Googleen jarri, bale, edo Durangoko azoka sartu webgunean, eta informazio gehiago bilatu. Guk orain esango dugu zer erosiko dugun, edo behintzat ze intentzio ditugun Durangoko azokan erosteko, eta gure wishlista beraz adieraziko dizuegu, eta gero ondoren, zuek egin bilaketa Googleen, eta hortikan aurrera, Informazio zuek guzti erabakitzen hau erosi. Durangoko azokaren webgunetik atera dugu. Bai, hori da. Daukate a tope denetatik. Bai. Bueno, Amalia, ne bali maezu nik esango detoren, botako etola, nik zer apuntatuta dakaten hemen. Zer liburu apuntatu dituzu? A ber, Amalia, nire arazoa zein da berriro esplikatu behar dizut, gauza gehiagiro eroste ditutela literatura esan nahi dut. Liburuak, orain aprobetxatzen dut, da nire eguna, juten izan da nire eguna, punto. Bueno, total, nire wishlist hortan, takatela lehengo ezerran inori, Maiane Txoperena Iribarrenena, gero baita ere dakat Berriz Zentauro, aipatu duguna, Katixa Agirrerena, baita ere apuntatu dut Izurdeen aurreko bizitza, Kirmen Uriberena, ze, irakurri dut, irakurtzen ari naiz hobeto esan da Bilbao, New York, Bilbao, badakit liburu aspaldikoa, baina nik enekan irakurrita, eta hainez disfrutatzen pilo bat, orduan erabaki dut autore honen beste lan bat irakurtzea. Eta beste bi ere apuntatu ditut nire wishlist honetan, nire minaren etxean, Inigo Antxorregi dierezen lana, eta baita ere azken bidaia Maitane Azurmendirena, eta gero agian aukera berri bat emango diot Blackish Beltza bi Ainoari. Agian, ze Blackish Beltza bat ez diteten gehiago gustatu. Atrevida. Bai, ikusiko dugu aukerak ere eman behar dira, ez da. Bai, nik Zure- nire zerrenda xumean apuntatu ditut 3, direla Bar Gloria, esan deten bezala, nire Ibarzabalena, Kei Tempesten liburua, izenburua ez dut gogoan, eta Kanoren poesia liburua. Eta ja, finito. Liburu hauen inguruan gehiago jakene bali madezue, berriro Durangoko azokaren webgunean sartu eta bilatu, bai?
juntzaitezte informazioarekin, baina gero baita ere utzi zuen buruak galtzen azokan. Esan nahi dut, azal polit bat ikusten dezuela eta erosi nahi dezutela, erosi, ausartu. Ikusten dezula katakraken bilduma bat oso polita erosi. Erosi. Etxean ondo geratuko da. Uren bilduma bat. Abeslari desberdinak hor daude, eskatu autografo bat, argazki bat eskatu, lotxak kendu. Ni saiatuko naiz egiten. Saiatuko naiz, artista batzuen gana hurbiltzen. Adibidez, behiratu ez Peio egongo den. Noski. Eta egongo da. Bai. Eta jongo zera. Kointziditzen balin du nere egunak bere agerpenarekin, ez dut uste, baina bueno, animatzen balin naiz bapatean, zen nik blokeatzen naiz artistekin, badakizu. Nik artista bat nere aurrean balin badakat, haste naiz, aztu egiten zaitutze egitea, ez dakit hitz egiten bapatean. Oso atrebida zera, hori ez da egia. Ez, total, baina hau gertatu zait. Dokan gaina, dokara juten zanean, kontzertu bat ikustera gero jaisten dira. Eta egoten dira zurekin, ez? Nikor egin dut ridikulua inbestetan, blokeatzen naiz, bati esan nion nekarazi naiz, emanion eskua, tipoa flipatzen, eske, egiten dut gauza... Ez eman zure laneko txartela. Eske, blokeatzen naiz, eta orduan, hasten naiz tontakeriak egiten, bata bestean atzetik, eta orduan... Ez da zer gertatzen, seguro gustatzen zaiela. Ez dakit, ikusiko dut. Atrebitze balima naiz, jungo naiz, Peio reparatzen gana. Eta grabatuko detan balin banago. Ikusiko dugu. Amalia, hementxe utzi beharko dugu gaurkoan gure saioa. Saio nahiko intelektuala. Bai, nahikoa da. Noizbenka tokatzen da, eta Durangoko azoka horri izan da, tokatzen zen gaurkoan. Espero dugu astea ondo amaitzea, eta gure saioa entzun balima ez dute, noski oso ondo amaituko zenutela astea, urrengo astea bikaina izatea, Durangoko azokan asko disfrutatzea, eta espero dugu baita ere zuek gure sare sozialak jarraitzea. Orduan, mesedez gogoratu Instagramen gaudela, abildua sutan bank, abildua eskukada, noski baita ere YouTubeen, arpidetu gure kanalera, gaurko saioa irudiekin ikusteko aukera izango dezue YouTubeen nahi dezutenean, eta gaur arte egin ditugun saio guztiak ere YouTubeen daude eta Spotifyen, beraz. Like, jarraitu, komentatu, ikusi entzun partekatu, egin parrak gurekin. Hori da. Eta irakurri. Muxo handi bat, urren arte, Mak. aio.